zuen moduan, erreginaren kopa irabazi zuten larun batean, Atletico Madrid boteretsuari bat eta bi irabazita eta ametsa egi bihurtuta. Pronostiko guztiak aurka zituzten, Atletico Madrid ligako txapelduna baita, baina aurreko uzpen horiek guztiak irauli, eta esan da bezala, balentria ikaragarri eginda, kopa hau Donostiara ekartzea lortu zuten. Kopa azkeneko aldiz duela 32 urte irabazi zuen Realak, baina iritsi da berriro ere kopa bat altxatzeko momentua, eta kopa hori hain zuzen ere neska hauen eskudikan etorri da. Eta Realak atzo bere komunikatu ofizial batean esan zuen moduan, pasarte honekin bere historiako horririk politenetako bat idatzi da. Ibilbide honetan guztian zehar, kopako ibilbide honetan guztian zehar, zuen zalen babesa izan dute Realeko jokalariek, eta babes hori guztia eskertzeko, ibilbide bat egiten ari da Gipuzkoako herri desberdinetan zehar, besteak beste Tolosan, Aretxabaletan edo Beasainen izan dira, eta oraintxe hementxe ditugu Urnietan. Ez daude taldeko jokalari guztiak uste du, baina ordezkaritza zabalba behintzat hementxe daukagu gure artean, eta guk orain taldeko jokalarien edo behintzat hemen dauden jokalarien izenak esango ditugu, eta baita teknikarienak ere. Hementxe dago nire atzean entrenatzailea Gonzalo Arkonada. Eneko Goikoetxea bigarrengo entrenatzailea. Eneritz Lizaso analista. Oiana Aldai. Iraia Iparragirre. Maggi Torre. Leire Baños. Sandra Ramajo. Paola Soldevila. Nuria Mendoza. Bea Beltrán. Sara Olaizola. Itxaso Uriarte. Nerea Eizagirre. Marta Cardona. Manu Lareo. Carla Bautista. Eta Naikari García. Esaten dugu ahotsa justu xamar daukala, ospakizunak ere luzeak eta potolak izaten ari dira, eta bueno, Naikari, Garbiñari ez dugu esan, baina bueno, lehenik eta ben, zorion alka da esan. Bai, eskerrik asko. Imaginatzen dut, harrera mordo izaten ari zarete, Donostian izan zineten, udaletxean, gero anoetan ere bai, gaurren esan dugu ez dakik Gipuzkoako hainbat herritan izan zaretela, baina zuretzako bereziki hemen herrian izatea berezia izango da. Bai, guztiz, hasieratik euk egun harrera ikaragarri izan da, ez bai? Donostitik hasi ginen eta gaurko turra berezia izaten ari da guretzat guztiz. Nerezat oso berezia da Urnietan ospatu alizatea, ez? Txikitatik bat mengo kaletan hasi nintzen jolasten eta bueno, ba, plaza ezagutzen duten jendeaz beterik ikustea, ba, nerezat bere berezia izan da, nere lagunak, nere familia mendikan, eta bueno, eskertu, ez? Urbiltu zareten guztioi, askotan esan dugu, baina hala da, kopa beba izan guztiena da, zuen berotasuna sentitu dugu, eta eskerrak besterik ezin dizu dugu eman. Eskerrik asko eta oparreala! Bueno, honezko dino jakingo zute, baina Naikari bera sartu zuen gol erabaki horra finaleko bigarrengo gol hori. Ez dakit Naikari momentu horietan zer etortzen den burura, gauza asko. Bueno, une oso berezia, ez? Ia nik sartu nula, baina askotan esan dugu bainik eta bai taldekideak ekipoko garaipen bat izan zela, ez? Guztiz berezia izan zen gure gradakin ospatu alizatea,
eta betirako ukiko egun oroitzapena da. Eta jendearen bultza ere ikaragarria, Granadan 1500 pertsona inguru, kuadrillakoak ere bai, urnietarrak ere bai. Bai. Oso berezia, esan duten bezala, ez? Guretzat unkigarria izan zen, hainbeste jende ikustea Granadan. Momentu gogorretan asko izan ziala, sentitu genuen ba, behaien berotasuna, behaien bultzada, baita hemen zehon jendia, ez? Eskertu, ara, hainek kriston kilometro pila entzuten guztiei, ez baita trinitatez da zantzu den guztiei, eta harrera eman zuten guztioi, ez? Reala denak osatzen dugu, eta hoxe, besterik ez, esan duten bezala, eskerrak egon hartzaien. Bueno, ba, zorionek ari eta gozatu momentu. Eskerrik asko zuen.